Ander Elosegi naiz, irundarra, eta 3 hilabete eta erdi daramatzat hemen Bikontekek digital media sailak. Hasieran fisika ikasten hasi nintzen, baina kirola eta lehiaketa hasiera medio ezin izan nuen jarraitu eta erabaki nuen ingenieritza informatikoa hastea. Hasieran eta bukatu arte distantzian egitea lortu nuen eta orain master bat bukatzear nago. Lan munduan murgiltzea arrara baino niretzako da berria, ez? Batez ere 35 urte ditualako eta nire lehenengo esperientzia delako mundu honetan, ez? Baina gutxarara badakizu zer den, egia da, nik 17 urte egin dituala goi mailako lehiaketetan eta entrenamendutan, eta orduan niretzako berria dela, ez? Baina arraroa egia esan, ez? Eta esan barraka baita ere, zorte eduki dela, Bikote bezalako zea batean, egia esan ikusi doan giroa eta oso polita izan dela, oso ondo hartu nautela, eta egia esan sumatzu leku on batean bukatu da. Nire aholku nagusia noski da, bere kirol ibilbide hori ahalik eta gehien disfrutatzea hori noski, baina eduki dezatela noski baita ere disiplina pixar hori ikasketak ez alde batera uzteko eta formazio horretan jarraitzeko eta kirol ibilbidea bukatzen arko zerbait edukitzeko bizitzaren beste garai batzutarako.